Hobeto lan egin behar da lan produktiboagoa eginez. Eta horretarako, ez dira kontziliazioa eragozten duten lanaldiak behar. Gema Zabal eta Enplegu eta Gizarte Gaietako Sailburuak hitzarmen anitz bat eskatu du gaur, Europako lanaldi malgua Euskadin ezarri alizateko eta familia lana eta bizitza pertsonala bateragarri egin alizateko. Pertsonek kezkatzen gaituzte. Horregatik, ordutegien malgutasuna da, Enplegu eta Gizarte Gaietako Sailak legealdi honen hasieran bere kudeaketaren barruan jarri zuen proiektu sozial, laboral eta berritzailea. Legegintzaldi hasi izenetik sailak zenbait ekimen gauzatu ditu gune soziolaboral berritzaile hori garatzeko. Ekimen horien artean daude lan ordutegi berria ezartzeko Euskadiko lau enpresetan abian jarritako proba pilotua eredu hori ezartzeko gida metodologikoa. Ordutegiak konzentratzea, hobetzea, personentzat oso ona da, baita enpresarentzat ere. Ordutegi berriarekin gure lankideen poz handitzea, emaitzak handitzea, personen eta enpresaren emaitzak hobetzea lortu dugu. Donostian, Espainiako ordutegiak arrazionalizatzeko 6. biltzarra inauguratu da gaur.